Iñaki Trujillo eizer taldeko txirrindularia gaur, hirugarren postua Urdurizko lehendake txalpaketaren lasterketa, zorionak. Ikusi dugu eskapada, iesaldia, iegatu finalean. Eta, bueno, badirudi azken trampa, azken mendate txikian, zuk edo zure taldea zer antolatu duzu aspaldian, baina, bueno, konta iguzu lehenengo eta behin, nola izan da lasterketa? Hasiera baten lasterketa oso irten da, eta gero ja biharren edo hirugarren bueltan gomurreko batekin aurre egin dut lasterketan, eta handik Andrakara inoldu gara, eta Andrakan Raul Bastia sartu atzetik, eta gero jatan Nil Jimeno. Eta gero azkenengo portuan Nil Jimeno erasoa jo du, eta salbezekin puedaz. Kolaborazioa izan da lasterketan edo iesaldian, atzean 20 lagun gutxi gora bera. Ikusi du pixka bat atzeratuta pelotoni handia. Eta, bueno, azken kilometrotan nola ikusi duzu lasterketan, nola zegoen ezioten hankak? Nahiko kolaborazio hona egon da, iesaldian. Gero atzetik ez egon hain kolaborazionik, eta kostatu zaie guri harrapatzea, eta, bueno, azkenengo ja portuan oso gorra izan da ez, ja kalambrekin eta hanketako minarekin, alegin nuen guztia egin dut. Nola ere, zorionak eta eskerrik asko? Zuri.